Zure ibilbide profesionala behintzat txirrindulari moduan ja amaitu, esan zenuen, nila. Ni listo. Eta dira batean oso segidan pasatzen zuzendari manager izatera. Hori da. Nolatan salto hori, zergatik? Sorpresa bat izan zen. Nik utzi nuen orain dela 14 urte. Eta denbora bukatuta gero, deitu zidaten, Miguel Madera gaitu zidan. Bai. Esan ez nahi zuela bere taldean sartzea sekretario tekniko moduan, eta hortik aurrera, 8-9 urte. Egin zenituen. Beraz zenuen ja karrera eta... Bai. Oso urte emankorra gainera, hemen apuntatuta dauzkagu, esaterako Samuel Sánchez eta Igor Antonek bueltan eskuratutako etapa horiek, Turrean Astarloza, Giroan Igor Antone eta Mikel Nieve. Oroitzapen bereziena zuretzako zein da, denboraldi horretan? Asko daude, igual Samuel Sánchezek olimpiadak irabazi zuenean, nik uste dut hori irabazi dugun lasterketa garrantzitsuena izan dela. Pentsa. Bera ere antza, Samuel Sánchez bera ere pozik dago. Igor, ze bestela ikusten. Kaixo Igor, pues aquí estoy. Y tú ahí, ya sé que estás en un programa muy especial y bueno, ya que me han llamado, yo creo que es que me consideran parte de tu círculo más cercano y solo quiero que sepas que esperamos que disfrutes de este día, de este repaso a toda tu carrera deportiva y sobre todo quiero que sepas que te he tenido como rival, te he tenido como jefe y después de todo ahora te tengo como amigo. Así que nos vemos jugando a los chinos. Abrazo. Esan du bukarean, txinoetan ikusiko duzuela elkar. Los chinos esan du. Zer da hori? Zer da jugando a los chinos? Hori, joan diren oporrak, egon ginen Burgosen, bi familiak egun batzu pasatzen. Eta dakizu, Baskariaren ondoen edo Afariaren ondoen, inor ez da altxatzen. Harrikoa egitera fregatzera. Eta egiten duguna da, ni esan nuen, gu ja nire alaba adibidez 16 urte ditu eta berarena ere badauka 13 urte. Ja, badaukate bintzat fregatzeko adina. Fregatzeko eta badakizu zer egiten, telefono hartu, tablet eta esan, esto no va conmigo. Ez du balio. Eta zer egiten dugu, jolastu a los chinos, eta esan nuen, gaurtik aurrera, galtzen duena, maila eta... Jasotzea. Ze idea ona. Eta, idea oso ona izan zen. Urren urtean berriz. Bai, hombre, seguro. Orain, gaur egun, Igor, zu zabiltza, ea ondo esaten dugun, Machining meets Cycling. Izeneko proiektuan. Bai. Horrela, hitz potoloak dira, inglesez esan da? Bai, hori da. Zer esan nahi du honek edo zertan zabiltza? Nik badaukat harremanak Madrideko enpresa batekin, enpresa hori Ceratizit dauka izena. Ceratizit mekanizatu arloan dago sartuta, eta bera badauka mano d'obra kualifikada lortzeko modua ez dauka, eta behar dute. Eta badaude txirrindulari asko daudela ikasten FP, grado medio, grado superior, horrelako gauza ikasten, eta nahi zuen, pentsatzen dute txirrindularitzan balore eta talentu badagoela, pentsatu behar dugu txirrindulari bat altxatzen denean 10etan, eta bizikleta sartu, nahiz eta euria egin, edo beste gauza, edo eroketa bat euk, eta beste egunean berriro entrenatzea, pentsatzen dute badaukatela balore oso garrantzitsuak, eta esan dute, zerraitik ez animatu txirrindulariek ikasten daudenak, eta daudenak pentsatzen zer ikasi, industria alde honetara bideratu, eta bi gauzak egitea, ez bakarrik... Txirrindulariak txirrindularientzat lanean nola da, ezta? Formazion dual badago, orain, eta formazion dual hori, txirrindularitza eta formazion dual egiteko, oso zaila da. Eta bere bezeroak, Ceratizin bezeroak, hemen Euskal Herrian asko daude, egin dutena da, hori lortzeko moduan bideratu eta bide hori polita egin eta beraiek egitea formazion dual eta txirrindulari. Errestasun hori eman bintzat. Bale, ulertuta.